Kaixo egunon eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan bi elkarrizketatu ditugu gurekin. Alde batetik Patxo Larrinoa, Netflix euskaraz ekimenaren inguruan hitz egingo duena, eta bestetik Berta Gaztelumendi. Ez eskerrik asko, La Ventana de Gladys dokumentalaren zuzendaria. Besterik gabe, pasa gaitezen gaurko edukiekin. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1954ko apirilaren 21ean, Frantziako emakumeek boto eskubidea lortu zuten, de Gaulle generalak horretarako lege xedapena Algerian sinatu ondoren. Bestalde, gaurko egun berean, baina 1926an, Londresen jaio zen Erresuma Batuko erregina izango zen Isabel Bigarrena. Horretaz aparte, 1967ko apirilaren 21ean, koronelen estatu kolpea jaso zen Grezian. Eta azkenik, gaurko egun berean, baina 2013an, milaka frantziarrek protesta egin zuten Parisen ezkontza homosexuala legeztatzearen aurka. Ikus ditzagun orain gaurko lerroburuak. Nafarroan 186 koronavirus kasu atzeman dituzte azken egunean, aintzineko gunean baino 41 gehiago. 219 pertsona ospitalaratuta daude eta horietako 43 zainketa intensiboko unitatean. Espainiako poliziak LAB sindikatuko 6 kide atxilotu ditu Nafarroan 5 Iruñan eta bertze bat Alsasun. Arozta herri ekimenak antolatutako kanpaldiak bere 5. eguna bete egin du. Lekaroz herriak proiektua inposatu egin dela dio eta poliziaren jazarpena salatu du. Ostegunean salgai jarriko dira Pamplona Aup kanpaina berriaren 70.200 bonuak hiriko 825 saltokitan 130% deskontu eskaintzen dituztenak. Nafarroak eta estatuak maiatzaren 24an sinatuko dute espetxe osasunaren eskumenaren eskualdatzea eta trafikoarena bigarren seilekoan egitea adostu dute. Bidasoako pentsionistak martxan hilabetereko elkartaratzea egin dute beran. Alsasuko udal Nasubintzaren alokairuen polsara gehitu da hutsik dauden etxe bizitzen lagapena sustatzeko. Gobernuak eta Topagunea elkarteak bere kolaborazio hitzarmena berritu dute Nafarroan 2021 euskaraldia sustatzeko. La Fura des Baus taldeak kontzertu eskainiko du zientz ekaitzan ekainaren 28an Iruñan ospatuko den Nafarroko zientziaren ekitaldi eta festan. Nafarroko liburutegiek ostiral honetan liburuaren eguna ospatuko dute 50 jarduera baino gehiagorekin. Kafe hartzen informazio saioa ostegunean, horren berri izanen da nola eratu gazte elkarte bat gaztediaren etxean arratsaldeko 7:00. Antzerkia Maria eta Galleta fabrika igandean arratsaldeko 6:00 Burlatako kulturetxean. Pasa gaitezen orain, aste honetako agendaren berri ematera. Gaur, bunkerrak eta bortxazko lanak Nafarroan deituriko hitzaldia izango da Euskaldunon biltokian. Arratsaldeko 7:00 8:00 Fernando Mendiola eta Edurne Beaumonten eskutik. Izen ematea WhatsApp bidez egin behar da 699 6122 zenbakira. Ordu berean, Juslarrotxako Zibiboxean Unax Floresen eskutik barneko iparrorratza hitzaldia izango da. Bihar, ostegunean, Atarrabiako kulturetxean, arratsaldeko 6:00 7:00 Xavier Flamarike ipuin kontalaria arituko da. Arratsaldeko 7:00 8:00 Oroimina Loretan bideoaren proiekzioa izango da Katakraken. Ostiralean, berriz, arratsaldeko 4:00 magia tailerra izango da Antsoaingo Kulturzentroan, lehen hezkuntzako 3. eta 4. mailako haurrentzat. 5:00 6:00 sormen tailerra egongo da Uharteko plazaldean, sortu zure libreta eta horri markatzailea deiturikoa. 5:30 6:30 berriz, Txantreako liburutegian musas ifusas ipuin kantariak arituko dira. 5:30 6:30 ere, Sanduzelaiko Iparralde Institutoko kiroldegian Popi eta Zarratrako pailazoak egongo dira. Azkenik, 6:00 7:00 Antsoaingo antzokian 2 urte, 4 hilabete eta egun bat dokumentala proiektatuko da. Larunbatean, goizeko 11:00 ordu batetara, Iturramako Zibiboxean sormen lantegia izango da, 6 eta 11 urte arteko aurrentzat. Goizeko 12:00 berriz, Uharteko kulturetxean ilargiaren atzean deituriko aurrentzako antzerkia antzeztuko da, Malaspulgas konpainiaren eskutik. 12:00 ordu batetara, Chill Mafia eta Benjiarten kontzertua izango da Katakraken.
Arratsaldeko 5:00 6:00 berriz, haurrentzako antzerkia antzeztuko da Berriozarko entzunaretoan 5 urte arteko haurrentzat. Igandean, Euskaldunon biltokitik mendi txangoa eta bunkerretara bisita egingo dira, goizeko 12:30 ordu 1:30. Izen ematea WhatsApp bidez egin behar da, 6 zenbakira, eta prezioa 12 eurokoa da. Azkenik, igandean ere, Maria eta Gaieta fabrika antzerkia izango da arratsaldeko 6:00 7:00 Burlatako kulturetxean. 6:00 7:00 ere, haurrentzako zinema egongo da Euskaldunon biltokian, Nur eta Herensugearen tenplua filma proiektatuko delarik. Ikus ditzagun orain gaurko egunkarietako azalak. Diario de Notiziasen arabera, osasun sailak ez ditu bigarren dosiak atzeratuko eta Pfizer eta Modernarako epeak mantenduko ditu. Emak Janssenen txertoa abalatzen du, nahiz eta tromboekin lotura izan. Horren hildora, Nafarroako ospitale prezioak gora egiten jarraitzen du, 20 ospitalaratze egun batean. Bestalde, autogobernuak 1975 gehien hazi den 6. erkidegoa izatera bultzatzen du Nafarroa. Foru erregimenari esker, industriaren baliabideak funtsezko faktore gisa ustiatu ahal izan dira. Gainera, D ereduak 25 urte bete ditu San Francisco eskolan. Guraso talde baten ekimenak eskolak salbatu zituen bere garaian. Bestalde, estatuak maiatzean emango dio Nafarroari espetxeetako osasuna. Trafikoaren eskumenak urte amaiera baino lehen irits daitezkeelarik. Horretaz gain, CaixaBanken Nafarroako murrizketak 66 lanposturi eragiten die. CaixaBankek 8.291 lanpostu murriztea proposatu zuen atzo estatu osoan, horietatek 66 Nafarroan. Gainera, labeko 6 sindikalista atxilotu dituzte 2 protestatan parte hartu ondoren. Eta azkenik, osasunak Superligaren aurkako kamisetak jantziko ditu gaurko partiduan. Diario de Navarrak dio Enrique Maiak esan duela egungo egoerarekin ez litzatekela Sanferminik egongo. Alkateak uda kultural baterako ekimenak prestatzen ari ditu eta uste du Sanfermin egunetan korridak egoteak nahi ez den dei efektua sor lezakeela. Bestetik, argi berdea eman zaio Janssen txertoari. Nafarroa, 20 ospitalaturekin egun batean, urtarrilaren erdialdeko mailara bueltatzen da. Gainera, CaixaBankek bankaren historiako ererik handiena proposatzen du, 8.291 kaleratzerekin, Nafarroan 66 langileri afektatzen dielarik. Horretaz aparte, Iruñak 70.000 bono jarri ditu salgai hiriko komertziotan erosteko, 825 establezimenduk parte hartzen dute eta deskontua 30%koa izango da. Beste alde batetik, 72 urteko iruindar bat atxilotu du Polizia Nazionalak 4 hilabetetan zehar bere auzokideari 600 dei egiteagatik. Eta azkenik, Derek Chauvin, Minneapolisen George Floyd hil zuen polizia, hilketarengandik kondenatua izan da. Gararen azalaren arabera, lakoak 2020an aurreikusitakoa baino 454 milioi gutxiago gastatu zituen. Urkulluren gobernuak 12.233 milioi euro baino gehiagoko aurrekontua izan zuen iaz, eta horietatik 11.780 milioi baino zertxo bait gutxiago erabili zituen. Coviderako funts berezia ere etzen osorik erabili. Horretaz gain, hospitalizazioak bikoiztu egiten dira egun batean, 72tik 134 pasatzen. Horretaz gain, zenbait lan protesta aitzakiatzat hartuta, 6 lagun atxilotu dituzte Iruñan. Polizia espainolak labeko 6 militante atxilotu zituen atzo. Bat askatu egin zuten, baina beste 5 komisarian jarraitzen zuten bart. Gainera, George Floyd hiltzeagatik kargu guztien errudun deklaratu dute Derek Chauvin polizia ohia. Eta azkenik, CDUk 20 urtean izandako krisiriko gerrena bizi du. Kantziller izateko hautagai hautatzeko borrokak aztarnak uzten dituelarik. Berriak, bere aldetik, esaten du Jansseni oniritzia eman diola emak, txertatzen jarraitzeko eskatu duelarik. Sendagaien Europako agentziak adierazi du lotura bat egon daitekela odolbildu kasu bakanekin, baina oso ezoikoak direla. Espainiako gobernuak gaur bidaliko ditu lehen dosiak Hego Euskal Herrira. Horretaz gain, labeko 6 kide atxilotu ditu Espainiako poliziak Nafarroan. Martxoaren 8an eta apirilaren 9an garbiketaren sektoreko protesta batzuetan egineko ekintzengatik atzeman dituzte. Gainera, Kabakasen auzian kondenatu zuten ertzain bakarrak ez du zigorra bete beharko. Bizkaiko auzitegiak 2 urteko espetxe zigorra indargabetu dio Juan José de Pablori. Bestalde, espetxetako osasunaren eskumena jasoko du Nafarroako gobernuak. Eta horretaz aparte, CaixaBankek 135 langile kaleratuko ditu Hego Euskal Herriko bulegoetan, horietako 76 Nafarroan.
Azkenek, Idris Deby, Txadeko presidentea, hil eginda frontean zauritu ondoren. Eta Euskal Herria Irratiaren arabera, aske utzi dituzte LAB sindikatuko atxilotuak. LABek borroka sindikalaren aldeko manifestaziora deitu du larun baterako. Atxilotutakoak aske daudelarik dagoeneko. Horretaz gain, enplegu publikoa egonkortzeko neurriak eskatu dituzte ELA, Esteilaz eta SK sindikatuek. Enplegu publikoaren indartzea eta behin-behinekotasunaren zuzenketa eskatzeko elkarretaratzea egin dute Nafarroko jauregiaren aurrean. Azkenik, ikasle mugimenduak mobilizazioak egingo ditu gaur ikasleak nazkatuta daudela salatzeko. Ikama ikasle antolamenduak protesta egingo du gaur, ikasleek ikasturte honetan jasan behar izan duten guztiaz nazkatuta daudela adierazteko. Iruñeko mobilizazioa eguerdieko 12etan abiatu da Hezkuntza Departamentutik. Ikus dezagun orain gaurko eta biharko eguraldia. Gaurko eguna atzokoaren oso antzekoa izango da. Goizean giroa lasaia izango da eta zeruan ostarte zabalak agertuko dira. Arratsaldean ordea, hodeiak ugarituz joango dira eta zaparradaren bat bota dezake, atzo bezala. Gaur ere euria egiteko probabilitatea handiagoa izango da barnealdean. Ez da baztertzen zaparrada trumoitsuren bat botako duenik. Goizean hegoaldeko haize ahul ibiliko da eta arratsaldean ipar-ekialdetik finkatuko da. Temperatura maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira. Bihar eguerditik ildo beretik jarraituko dugu. Zeruan hodeiak eta ostarteak egongo direlarik berriz ere. Goizean, une batzuetan hodeitze ugariagoa eta trinkoagoa izango da eta zaparrada batzuk bota ditzake. Zenbait lekutan trumoitsuak izan daitezkelarik, batez ere barnealdean. Arratsaldean eta gauean hodeiak gutxitu egingo dira. Hego-ekialdeko haizea ibiliko da apur bat zakarrago haizeguneetan. Kostaldean ipar-ekialdetik ibiliko da arratsaldean. Temperatura gutxi igoko da ipar isurialdean eta gainerako tokietan berdin jarraituko du edo apur bat jaitsiko da. Kaixo, Patxo, egunon, zer moduz? Ondo, kasu. Oso ondo, mila esker. Eta mila esker ere, hasi baino lehen, elkarrizketa hau eskaini eta zure denbora ere guri eskaintzeagatik. Eskerrik asko zure. Zera, elkarrizketaren zergatia Netflix euskaraz deituriko ekimena da, ezta? Orain galdetuko dizu horri buruz, baina, hasteko esan beharra dago jadanik 10.000 sinadura bildu dituzuela ekimen honen inguruan, eta horren ondorioz sinadura emateko epea abenduaren 3 arte luzatu duzuela, ezta? Oraingoan 20.000 sinadura lortzeko helburuarekin. Beraz, zertan datza hain izen deigarria daukan ekimen honek? Bai. Guk orokorrean ikus-entzunezkoetan euskararen presentzia handitu nahi du. Ikus-entzunezko mundua oso zabala da. Zer pentsatu duen, plataformak eta gehiagoari dira indartzen, da horien artean ez da merkatu gotarik handiena dugu. Berdia gutxi gora bera. Hori izango da gure lan esparru. Gure helburua kasu honetan, Netflixen edukiak euskaraz izatea da. Horretarako ahalik eta indarrik handiena ditu nahi dugu sinadura bidez, bere indar horrekin Netflixen artean jotzeko. Txikian hori da gure lana. Gero, Netflix eta ikus-entzunezkoen mundua ezin da banatu. Orduan, bidea egiten ari gara, jende askorekin ari gara hitz egiten beste talde batzuekin, eta gure helburuen artean ere badago, talde handiago bat sortzeko. Orduan, bi bide horiek ari gara orain. Eta, Patxo, zein da, oraintxe bertan, lehen esan diazu, Netflixen, adibidez, Netflix plataforma nagusi bezala edo hartuta, euskaraz dagoen eskaintza oso txikia dela, ezta? Euskarazko ikus-entzunezkoaren munduaren egoera zein da oraintxe bertan? Egoera txarra da, negargarria da. Horrek kezka sortzen du, da kezka horrek sortu zen gero, sinadura bilketan. Alde batetik kontsumo itzela dauka. Aisialdian pantailen aurrean 3 ordu ematen du eguneko, eta plataforma hauetan, ordainpeko plataformetan, streaming plataformetan, bakaz beste. Gero, gazteak, azken ikerketen arabera, gazten artean, 90% ia egunero irekitzen du plataforma hauetan, eta telebista tradizionala dago batera dira uste. 10 euskaldunetik 6 daukago arkidetza hauetan, arkidetzak gora eta gora, kontsumoa itzela da, ezta? Kontsumo handi batek, eragin esan batu beriko. Naita ez.
gure hizkuntza ohituretan adibidez. Eta zein da euskaraz duen presentzia hutsaren hurrengoa oso txikia ditu Netflixen 2005 eduki ditugu. 2005 film eta telesail, eta horietako 4 baino ez dira euskarazkoak. Eta 4 horiek euskaraz eginda daudelako. Hortik aparte ez dago ez bikoizketarik, ez azpititurik. Orduan panorama diagnostikoa txarra da. Kezkatuta daude, egoera larria da aurre egin behar zaituan. Zuek, bueno, Patxo, momentu bat, hitz egin alba duzu pixka bat altuago entzuteko, bai, ja jarraitzen dugu. Eta zera, Patxo, esaten duzu hori, Netflixen euskaraz dagoen eskaintza bakarrik 4 filmekoa dela, eta film horiek ja originalki euskarazkoak direlako. Zuek eskatzen duzuena, orain esan didazun bezala, ez da bakarrik euskarazko produktu originalak, nolabait esateko, baita ere eskatzen duzue hori, itzulpen hori euskaran Netflixen dagoen hizkuntza bezala ezarriz, ezta? Bai, hori da, ikastea moduan hemen, bai, parralden euskaraz ere eduki dezagun nahi dugu. Bai nahi dugu bertako produzioak gehiago izan daitezela. Baina ikusitazko asko edo ditugun asko gehienak ez dira hemen eginak izango. Asko estatu batuarrak, europarrak izango dira, eta horiek ere euskaraz nahi ditugu. Gero, ze formula erabili, han horremen adibidez asko daude. Herrialde batzuetan, Espainiar estatuan adibidez, bikoizketarako joera handia dago, baina beste batzuetan ez. Herrialde txikiagoetan, bai bikoizten dituzte umen aurren edukiak, baina adin batetik gorakoetan aspiratzietara ohituta daude. Gero hor ikusi beharko genuke nola moldatu, ezta? Eta zera, Patxo, euskararen sustapen eta bermaketaren arloan ikusentzunezkoaren industriak zer nolako garrantzia dauka? Gure ustez estrategikoa da. Kontsumoa oso handia da. Eta industria honek gure hizkuntza ohituretan eragin zuzena dauka. Eta industria bera konturatu da. Larunbatean egin genuen agerraldian parkatu ere, ekoizleen 2 elkarte egon ziren gurekin. Adibidez, zuen Naparrak zarete. Naparre ekoizleen elkartea han egon zen gurekin. Gure ustez estrategikoa da. Estrategikoa da egoera ez da ona. Orduan, egoera larri bati erantzuteko tresna egokiak behar ditu. Eta guk gauza bat bai esan dugu, argitaratik. Guk indar egin dezakegu, baina Bizkaia inguruko euskaldun euskaltzale batzuk gara. Toki batzuetara ez gara iristen, bai, hankamoz daude. Eta egoera larriei tresna egokiekin erantzun behar dira. Eta bi tresna egoki ikusten ditugu batez. Legea alde batetik eta estruktura bestetik. Eta hori da galtaseko. Orain, Patxo, legea aipatzen duzula, aurreko gunean argitaratutako prentsa aurrekoan, apuntatuta daukat izena, Espainiako ikusentzunezko komunikazioaren lege orokor berria diseinatzen nolabait ari da. Beraz, galdetu nahi nizun, zuek aldarrikatzen duzuen euskarazko ikusentzunezkoaren inguruan zer nolako garrantzia daukan lege honek? Dakoa alda nolabait esateko? Garrantzia handia, bai, beste guztia lege horren azpian sartuko da. Itzale egingo dio lege horrek beste guztiak. Oso garrantzitsua da lege horrek hizkuntza aniztasuna jasotzea eta ahalik eta zehatza. Adibidez, kuota batzuk ezarriz plataforma hori. Egin daiteke, Kataluniako ikusentzunezkoen kontseiluak elegite bat jarri du, eta guk elegite horrekin bat egin dugu. Eta nahi genuke gure alderdiek ere bat egin zezaten. Eta zera, Patxo, lehen aipatzen nuen prentsaurreko horretan, aurreko gunean egindako ekitaldiaren ingurukoa, zenbait puntu nolabait zehazten dituzu, ezta? Oso desberdinduta dago alde batetik zuen helburuak, gero beste atal bat dago alderdiei egiten diezuen eskaerekin. Zeintzuk dira finkatutako helburu zehatz horiek eta zeintzuk dira beste alde batetik alderdiei egiten diezuen eskaera? Bai, gu sinadura hauekin indarrak biltzen ari. Guk gure bidea egin dugu. Alde batetik Netflix matea jo, beste alde batetik talde handiago bat sortu. Lehen esan dituen bezala, tresna batzuk daude. Tresna egoki batzuk daude, legea eta struktura. Gu horietara ez gara iristen. Nortzuk iristen dira horietara. Alderdiak eta erakundeak. Orduan zer eskatzen dugu? Egoera larria da. Diagnostikoan bat egiten duzte gurekin. Orduan arduraz jokatu bat. Gu eskara iristen, bai zuek bai iristen zarete. Badago eskaera orokor moduko bat, legean aldik eta urrunen joan gaitezen beti gure hizkuntza eskubideak bermatzeko,
Eta eskaera jakin bat ere badago. Ikus-entzunezkoen legea tramitatzen ari dira orain, ikus-entzunezkoen lege orokorra, eta oso garrantzitsua da. Bai, hor eskaria ja zehatzagoa. Egin bat mesedez, katalanek egin duten helegitearekin. Eta beste batetik estruktura. Zer da estruktura bat hor? Zuen non zaudeten, Berriozar, ezta? Hori da. Adibide bat jartzen utziko didazu, Pablo? Zer? Adibide bat jartzen utziko didazu? Noski. Bai, demagun Berriozarren baso bat dagoela, ezta? Baso polita, baso aberats. Azken aldi honetan arazoak daude, hondakinak agertzen hasi dira, pampa belarra anorremenka, batzuk motorra sartu dira eta bidezidorrak hondatu dituzte, eta Berriozarko herritar batzuk kezkatuta mobilizatzen hasi dira. Sinadura bilketa bat egin dute, herriko aldizkarian gutun bat egin dute, udaletxera joan dira, talde hori gara gu ikus-entzunezkoetan. Baina baso hori babesteko hori baino zerbait gehiago behar da. Baso hori babesteko basozainak behar ditugu. Bai, ingurumen teknikariak behar ditugu. Basozain eta ingurumen teknikari horiek Nafarroako gobernuak antolatutako talde batean egongo dira elkarlanean, ezta? Baliabideak eman barko zaizki. Alde batetik arau batzuk jarri beharko dira, legea behar dugu, eta gero haiek egon barko dira hori. Bai, legea bermatzeko norbait, bai. Eta guk hori ez dugu garbi ikusten, ikus-entzunezkoen inguruan estruktura garbi baten denez dugu ikusten. Bai, ardura nahiko sakabanatuta gaude. Eta begira ibili gara eta hemendik hurbil badago horrelako egiturarik. Eta badago, Katalunian badute ikus-entzunezkoen kontseilua. Egitura publikoa da, erakunde publiko bat. Eta 70 langile kualifikatu ditu, 70 profesional publiko. Antzeko kontseilu bat sortu beharko genuke, eta erakundei ere hori eskatu diegu zu. Egin dezagun honetan ere apurret aurrek, ezta? Eredua Katalunian dago, oso eredu hona da, oso ona, antzeko zerbait egin. Galdetu behar nizun, Patxo, hizkuntza txikien kasu hau, ikus-entzunezkoen inguruan, ea orokortua den. Esan berri dazu, Kataluniaren kasuan guztiz desberdina dela, kontseilu hori daukatela. Gainontzeko hizkuntza txikien kasuan, ikus-entzunezkoen inguruan, egoera hau zabalduta dago, edo bestela zergatik gertatzen da euskal ikus-entzunezkoen kasuan. Bai, zabalduta dago. Alde batetik hizkuntza txikiak daude, bai, eta hizkuntza txikituak edo, esan dezagun. Bai. Islandian 350.000 pertsona inguru bizi dira. Gu 8.000 euskaldun gara. Ez da hizkuntza handia, baina plataforma hauek haien hizkuntzan badaukate. Badituzte parkatu, ezta? Orduan, islandesa hizkuntza txikia da, baina ez txikitua edo gutxitua. Hizkuntza gutxituetan, minoritarioetan, bai, estatu handiago baten barruko beste hizkuntzetan egoera orokorrean txarra da. Bai, talde horretan buru katalanak dira. Bai. Baina denak ari dira mugitzen. Adibidez, Irlandako gaelikoz Netflix edukitzeko sinadura bilketa bat martxan dago. Frantziako Bretainian ere plataforma erdipubliko bat eratu dute haien hizkuntza ere sustatzeko. Orokorrean, hizkuntza guztietan eta txarra egoera. Estatu nazio hizkuntza handi horiek kenduta. Baina jendea mugitzen ari da gure ustez eskubidea delako. Beraz, gizartean orokorrean, benetako nahia aldago eduki horiek euskaraz eskuragarri edukitzeko. Ze lehen aipatu duzu, euskal publikoak ere, streaming plataformetan eta gaztelaniazko edo beste hizkuntza batzuetan kontsumo handia egiten duela. Horri buruz galdetu nahi dizutea, benetako nahia dagoen, eduki horiek guztiak euskaraz eskuragarri izan eta horretaz gain kontsumitzeko. Gure ustez da, sinadura bilketa bat martxan jartzea bada kezka bat mahai gainean jartzea. Guk kezkatuta dago. Jente gehiago ere badago kezkatuta, 2 astetan 6.000 sinadura. Orain 10.000, orain ja, iaia, zapatutik ona, larun batetik ona, 12.000 iritsiko gara. Orduan, kezka hori hor badago. Sinadurak diasporatik ere ari gara jasotzen. Badago, gero, Disney Plus euskaraz jartzeko taldea ere badago, sinadura bilketa martxan daukate, 6.000 sinadura. Hainbat jente eragile talderekin hitz egiten ari gara, eta denok ikusten dute beharrezko. Nire ustez da, guztiz beharrezkoa da. Eta gauza bat esan dut, Pablo, gero, hizkuntza aniztasuna denontzat da, ona. Netflix euskaraz edukitzea, euskaraz ez dakien batentzat, nafar batentzat ere aberasgarria izan. Benka ikuste, badaki bere senale bat agian izango dutela edo
Gure ustez deno ona. Eta bai uste dugu benetan kezka hori eta behar hori badagoela. Eta beste alde batetik, Patxo, orain galdetu dizutea, euskaraz nolabait kontsumitzeko nahi orokortua dagoen, txamponaren beste aurpegia nolabait esateko, ikusentzunezkoen munduan euskaraz ekoizteko nahi handia ere badago, edo euskal ikusentzunezko ekoizleek gaztelaniara edo beste hizkuntzetara jotzen dute gehiago? Euskaraz aukera izango baluteka laguntza, euskaraz sortuko lukete. Orain dela ez asko, telebistan, euskarazko serie batzuk ikusi ditugu. Bai. Ekoizleak hori egiteko prest eta posarren baliabideak eman da bizkigu eta ezta. Atzo jakin genuen, atzo agertu zen berrian adibidez, Netflixek hemen serie bat grabatuko duela. Euskal Herrian? Bai, gaztelaniaz izango da. Irteera izango balu, ekoizleek bat egingo dukete gurekin. Ibaia da, hemengo autonomia erkidegoko ekoizleen artean, 80% daukana, eta gurekin batera egon zan lagun batean, eta Napar ekoizleen elkartea ere egon zan, haiek nahi dute lagundu behar diegu, ezta? Irteera eman behar diegu produktu horri, bestela ez dira lelo. Bai. Izi behar dute. Zera, Patxo, hasieran esan dudan bezala, jadanik 10.000 sinadura baino gehiago jaso dituzue, abenduaren 3 arte, luzatu duzue sinadura emateko epea, abenduaren 3an 20.000 sinadura izateko asmoarekin. 20.000 sinadura horiek lortutakoan, zein izango da zuen hurrengo pausoa? Bai, orain harremana prestatzen ari da. Orain Netflixekin nahi du harremana izan, ja da. Eta mugarri bat jarri genuen, 10.000 sinadura eta apirilaren 17. Egin dezagun zerbait, gure sinatzaileek ere jakin behar dute, haien sinadurak zerbaitetarako balio zuela. Hori egin nahi dugu. Gero, horko emaitzen arabera definitu beharko dugu, abenduaren 3tik aurrerako bidea, zer pauso eman. Baina da, Pablo, guk hasiera batetik geneukan pentsatuta sinadura bilketa luzatzea. Baina Madrilen lege orokorra tramitatzen ari direnez, tramitazio hori bukatu aurretik nahi genuen jende aurrera agertu. Beste gauza batzuen artean hori esateko. Zu Madrilen ikusentzunezkoen komunikazioen lege orokorra ari dira tramitatzen. Egon gaitezen ari oso garrantzitsua da. Alde batetik horregatik aukeratu genuen apirilaren 17. Eta zera, Netflix multinazional bezala prest eta gogoekin ikusten duzue euskarazko materiala beren plataforman jartzeko? Harreman zuzena ez dugu eduki. Badekigu beste batzuk ahalegindu direla eta gauza handirik ez dutela lortu. Netflix berak badio, bere balioen artean adibidez, kultura aniztasunari tarte hartziko diola, eta hartako produkzioei, eta Netflixek baditu euskarazko 4 film. Guk ez dugu etxai gisa planteatzen, ez dugu uste Netflix deagoa da. Agian Netflixentzat interesgarria izan daiteke bere kontsumitzaile batzuk pozik egotea. Hori nahi dugu pentsatu hasiera batean. Egon gure jarrera ez da izango atea joko dugu buruagaz eta atea bera gure sinadurarekin ez. Badago jente hau nahi duena, badago eskari bat. Gero, katalanak izan ziren. Netflixi esan ziren zu, zerratik Netflix katalanez ez. Eta hien erantzun hau izan zen, eskaria balego, eskaintza egongo litzateke. Guk hori izan nahi dugu, zuk hau esan zen nuen. Eskaria badago, hemen ditugu 20.000 sinadura. Zein da zure eskaintza. Eta gero hor negoziatzen hasi. Eta Patxo, bukatzen joateko, elkarrizketa guztiei, lehen esan dizuan bezala, elkarrizketaren azkenengo partean, aukera ematen dizuegu airera nolabait mezu libre bat botatzeko, esan nahi duzuen hori ikusleek entzun dezaten, beraz hemen daukazu zure aukera. Konturatu daitezen, egoera larria da, baina gu gogotsu hau eta jende asko ari da lanean. Indarrak biltzea gakoa da, honetan. Indarrak biltzen baditugu, lortuko dugu. Bestela, panorama beltza da. Baina, mezua ona da, jende askorekin ari gara hitz egiten talde handiago bat ari gara eratzen, eta gu ere, gure txikian oso posita da. Beraz, eta Nafarra gurekin badaude, horaz gara dugu.
Nafarrak baldin baude ez arazorik egongo, ja, bai. Bueno, Patxo, mila esker, placer handia izan da, mila esker elkarrizketa eskaintzagatik eta mila esker egiten ari zareten funtzioen garrantzitsu horrengatik, eta espero dugu abenduaren irako 20.000 sinadura ez, baizik eta 40.000 edo edukitzea. Bai, plazerra geurea handia ganetan, eta eskerrik asko. Bai, mila esker, Patxo, besarka handia, aio. Ikus ditzagun orain udalerrietako albisteak. Galarko zendeari dagokionez, erreskate emozionalaren tailerraren bigarren edizioa izango da Galarko zendeako udalean, maiatzaren 6an, 13an, 20an, 27an eta ekainaren 3an, goizeko 10:00-tik 11:30. Ekimena Belen Sancho psikologoa gidatuko du eta izen emateko epea apirilaren 30 arte dago irekita. 940-310-594 telefonora. Apirilaren 30an ere, biztanleriarentzat berdintasun zikloaren 3. saioa izango da, 4:30-tik 8:30 arratsaldean. Helburu bezala estereotipo eta zurrumurrei aurre egitea duelarik, berdintasuna sustatzeko. Kurtso hau Beriaingo Gazte Zentroan izango da. Iruñari dagokionez, ostegunean salgai jarriko dira Pamplona kanpaina berriaren 70.200 bonuak. 30eko deskontua eskaintzen dutelarik. 18 urtetik gorako pertsona bakoitzak 15 bono arte erosten ahalko ditu Pamplona webgunean edo 912-30-2200 doako telefonoan. Bestalde, Enrique Maia alkateak tokiko erakundeen etorkizunari buruzko gogoetak deituriko foru nazionalean parte hartu du gaur. Hiri berdearen adibide gisa. Udalak uda baino lehen Go Green Pamplona aurkeztuko du. Hiria klima aldaketaren aurrean kokatzeko estrategia delarik. Gainera, ostiralean amaitzen da Pamplona Emprende deituriko programan izena emateko epea. Programa horrek negozio berriak bultzatu egiten ditu eta aurten ekonomia berdean zentratu egingo da. Iruñeko udalak eta zeinek 300 orduko doako prestakuntza eskaintzen diete 20 pertsonari maiatzean eta ekainean. Horretaz gain, lehen hiruhilekoan herritarren partaidetzari buruzko prestakentza ikastaroak egin zituztenek 10-tik 7,8ko balorazio orokorra eman zieten ikastaro hauei. Ikastaro horietan parte hartu zuten 10 pertsonatik 7 prestakuntza osatu eta dagokion ziurtagiria jaso egin zuten. Eta azkenik, Iruñeko haur-eskola publikoetarako 1.449 inskripzio jaso egin dira, 736 plaza libre dituztenak. Eskaeren 193 udalaren haur-eskoletarako da, eta horien artean 10-tik 8 gaztelaniaz edo gaztelaniaz eta ingelesez egiteko. Kaixo, Berta, egunon, zer moduz? Egunon, ondo eta zuek. Oso ondo. Hasi baino lehen, mila esker elkarrizketa hau eskaintzeagatik. Ez da ez eskertu beharrik, placer bada, zuekin egotea. Posten naiz. Eta zera, elkarrizketaren zergatia, zure dokumental, zuk zuzendutako dokumental bat da, ez eskerrik asko, La Ventana de Gladys deiturikoa, pasaden apirilaren 21an Tafallan proiektatu zena, ezta? Dokumental hau Gladys del Estal, Ferreño, buruzkoa da. Eta, dokumentalari buruz hitz egiten hasi baino lehen, ikusleok jakin dezaten Gladys norden azalba dezakezu laburki bada ere. Nor izan zen? Bai, Gladys zan, 23 urteko gazte bat, ikasten zuena Donostian, ikasten ari zan informatika. Eta, antinuklear mugimenduan oso implikatua zan, eta garai hartan mugimendu oso handia zan munduan baita ere indar nuklearraren kontra, eta berak horrelako batzorde batean parte hartzen zuen, oso parte aktiboa gainera. Eta ez horri bakarrik, baizik, eta beraia garai hartan nik uste lehenengo urratsak ematen ari ziren ekologismoaren alde edo ekologismoa zertzen ezagutzera, eta nik uste beraia bazeola hortan bastante, ez dakit, esango nuke sartua edo murgilduta eta besteak baino pixka bat gehiago kontrolatzen zuen gaia, ez? Orduan, emakume bat oso muitua, oso komprometitua, eta hori oso gaztea eta 1000 gauza egiten zituena batera, bere lagunek esaten zutenez. Eta beraz, Berta, orain bai, dokumental honek zer aurkezten digu?
Bueno, guk kontatu nahi izan gendun, garai hartan nolako izan zen antinuklear mugimendua bai Euskal Herrian, eta Euskal Herriak zeukan momentu hortan Europakin eta munduarekin zeuzkan konexioak mugimenduaren ondoriozkoak edo mugimendua zela eta kontatu nahi gendun batez ere zertzen mugimendu hori eta bestetikan kontatu nahi genuen Gladys del Estalen historia, nola indarkeri poliziaren ondorioz hiltzan, manifestaldi baketsu batean Tuteran, eta baita ere, bat egiten dugu errebendizioarekin Gladys del Estal estatuko indarkeriaren biktimatzat hartzeko, ez? Ez dago indikan ere onartuan, ez eta 41 urte pasa hil zutenetik, eta guk bat egiten dugu errebendikazio horrekin, ez? Eta gure asmoa izan da, historia hau garai hartako gazteak, gaur egun 50, 60 urte dituztegunok, ezagutzen dugu, bino nik uste dut gazteak, belaunaldi berriek ez dutela kontakizun hau ezagutzen, eta ikusten genuen beharrezkoa zela, ez dakit, edapen hori egitea. Eta zera bertan, nolakoa izan zen dokumentalaren ekoizpen edo sormen prozesua, nolakoa izan da prozesu hori? Bueno, oso, ez dakit, gora berak handikoak, azken finean beti izaten da horrela. Bueno, aspaldi nahi izan hau egin, batez ere Sabino Ormazabal da gidoigilea eta bera ideiaren bultzatzailea eta garai hartan batzorde antinuklearretan murgilduta zegoena. Eta orduan juntatzen ginean egiten genuen zerbait, baina gero lan ez gainezka, gero utzi, gero hartu, eta azkenean 40 urte bete zirenean iaz, Gladys hil zutela orduan sartu ginean benetan lanean, lan ordenatu batean, eta, bueno, lehenik eta behin dokumentazio grafiko asko behar zan, hau da, argazki asko bildu behar zan, garai hartan ez ziren gaur bezala argazki eta pelikula asko egiten, esan nahi dut, argazki makinak ez ziren digitalak eta hainbat gauza, ez? Eta orduan, batetikan hori izan da erronka bat, material hori biltzea, eta hortan esan behar dugu jendea oso eskuzabala izan dela gurekin. Eta bestetikan izan da baita ere, ahots handiko, edo ahots zabaleko dokumentalan egin nuen, orduan 30 lagun elkarrizketatu ditugu, eta haien bozak bertan daude, aniztasun hori islatu nahi genuelako dokumentalean. Eta harrera, pasaden, ia duela oso gutxi aurkeztu zen, ez da, Tafaian, apirilaren 21, harrera ona izan alzuen aurkezpen horretan dokumentalak. Bai, oso harrera ona izan zuen, eta oso pozik gelditu ginen, Nafarroan izaten ari den, ez bakarrik Tuteran, beste Iruñan izan ginen ere, Tuteran ere bai, eta guztietan harrera ona izan dugu egia esan, eta emaitzakin pozik. Aldi bateko proiekzioak dira leku bakoitzean, edo denbora zehatz batean zehar zaudete dokumentala proiektatzen eta? Ez, aldi batekoak, hau da, normalean elkarte batek edo udal herri batek eskatzen duena, eta orduan egiten da proiekzioa, eta gero normalean beti solasaldia egoten da, horrela izaten da eskakizuna, proiekzioa eta solasaldia ostean, eta bai, hola izaten da, hola ekimen partikular batekoa. Zera, Berta, esan didazu, nolabait zuen intentzioa zela, gaurko gazteriak Gladysen figura edo ezagutzea, ezta? Garai horretako gazteriak ezagutu egiten zuen, baina nolabait belaunaldi hauetan igual oroitzapen hori galdu egin da. Zuen aurkezpenetan eta jende gaztea joan da, edo, hau da, helburu hori nolabait lortzen ari zaretela, uste duzu? Bueno, nik uste hurbiltzen da jende gaztea, baina ez nahi bezain beste. Normalean publikoa bai da edadetsua edo behintzat ez gaztea. Nik gaztea esaten diot ez dakit 30 arte olako bat. Orduan, jun egiten dira, baino gutxiago, nahi baino gutxiago, ez? Hala ere, kontua da, ikusten dutenean, harriduraz ikusten dutenean, ez dakit nolako gizartea zen duela 40 urtekoa, eta bestetikan, harriduraz ikusten duen nolako indarra izan zuen mugimendu horrek, ez? Eta beti oso ondo onartua izaten da dokumentaloa jende gazteen artean. Esan berri duzu, mugimendu horrek indar handia izan zuela. Mugimendu horren barruan, Gladysen figurak bere heriotza ondoren pisu handia izan zuen, edo ze garrantzi izan du Gladysen figurak mugimendu antinuklear horretan? Bueno, nik uste handia izan dula, eta ez bakarrik mugimendu antinuklearrean gerora nik uste ekologismoaren ikurra bihurtu dala Euskal Herrian Gladys del Estal dudarik gabe, ez?
bueno, naiz eta bera biktima ez den, lehen aipatu dudan bezala, edo ofizialki, urtez urte egiten dira omenaldiak Donostian, Gladisenean, hau da lehen Kristina Enea izena zuen parkeak, eta orain ere oraindikan ez dago ofizialki lortu Gladisenearen izena, baina mundu askok ezagutzen du Gladisenea bezala, hor egiten da urtero bere omenaldia, eta nik uste guztien bihotzean, mugimendu antinuklearren ibilitzen guztien bihotzean dagoela oraindik ere Gladys del Estal. Eta zera, esan didazu, Gladysen hilketa, ez dela ofizialki hilketa bezala errekonozitu, ez da? Borroka horrek, errekonozimendu hori lortzeko borrokak oraindik diardu, eta horrela bada zein egoeratan dago. Bueno, hilketa ez, biktima, osea, indar polizialaren biktimatzat. Bueno, urtez urte eskatzen da, noski omenaldia egiten denia urtez urte eskatzen da, berarekin batera, biktimatzat onartua izan dadin, ez? Eta zein urtez urte eskatu, baina instituzioek eta horren aurrean ematen duten erantzuna zenolakoa da. Bueno, hori ez da horrela, esan nahi dut, biktima familiak eskatu behar du, osea, beste prozedura administratibo bat badauka. Osea, nik esan nahi dut, mugimendu soziala bezala eskatzen dela beti omenaldiak egiten denean biktimatzat onar dezaten, ez? Eta azken finean, orain iazko omenaldian 40 urte urrena izan zenean, edo horrek, ez naiz, 2008, ez, duela 2 urtekoa barkatu, 40 urte bete zerianean, hain zuzen ere, hortan ere inziditu zen. Zera, berta, orain pixka bat, dokumentalaren proiekziora bueltatuz, esan diazu, dagoeneko Tudelan eta Iruñan egon zaretela dokumentala aurkezten, ez da? Oraindik aurrera beste lekuren batean ikusleek jakin dezaten egongo zarete, proiekzio hori aurrera eramaten, edo? Bai, egongo gara Tolosan, Zumarragan, Lesakan, horrela buruz, hola dakizkidanak. Gitzen nahi da, gutxi Gasteizen izan geha berriz ere, bai, etengabe dabil, ez? Pandemiak izan zuen, provokatu zuen geldiunea, berriz ere martxan dago, bai. Eta desiente daude ikusteko. Kuriositatez, berta, esan didazu, nolabait, dokumental honen ekoizpenak gora berak izan zituela, ez da? Zenbat denbora iraun zuen dokumentalaren ekoizpen prozesuak? Esan didazu, 40. urte urrenarekin, hasi zinetela nolabait, ez da? Forma ematen edo... Bueno, nik uste urtebete, bataz beste urtebete, naiz eta aurretean zenbait grabazio egin izan nahi eta aurreko urteetan eta hortaz hitz egin, baina hori 40 urtebete zianean izan nahi dut modu ordenatuago batean jarri ginen lanean eta urtebeteko lana izan zen gutxi gora bera. Eta, berta, orain galdera, pertsonalagoa egin nahi dizut, zuzendari bezala, zuzendaritzan, filmen zuzendaritzan edo dokumentalen zuzendaritzan aritzen zarenean, zein nolako influentziak dauzkazuzuk? Bueno, nik uste nire influentzia nagusiena da kazetaritzarena, esan nahi ni zinezalea naiz oso, eta, baina, fikzioa ez dut egin, beti dokumentalak ere maite ditut ikaragarri, eta, baina gehien bat da, kazetaritzaren egiten modu bat, azken finean. Nik uste ez dakatela beste sortzaile, egile, zuzendari maite ditudan horien kutsurik, ez nuke esango, baizik eta jarduera baten kutsua, hau da, ni urtetan izan naiz kazetaria ikusentzunezkoetan, eta nik uste horrek egiten dizula profesio bat, ez? Eta horrek egiten dizu, kamara jartzeko modu bat, eta galderak egiteko modu bat, eta gehien bat horrek egin ditela neri. Zera, berta, oraingoan egin duzun eskuartean daukazun azkenengo proiektua dokumental hau da, Gladys del Estali buruzkoa. Hemendik aurrera, zein nolako proiektuetan jardungo zara? Kontatu aldi guzun zeo zer? Bai, momentuz oso lasai nabil, esan nahi gauza pentsatzen ari naiz, proiektuak, eta beti daude, zure motxilan dauzkazun hainbat ideia, eta horrekin bueltaka, horrekin dokumentatzen ari naiz, baina hendikan ez dut bide zehatz bat hartu, ez? 2 gauza euskat buruan, bueltaka eta gauza batzuk aurreratzen, bino ezin esan, honi egingo diota postua. Momentuz lasai.
Eta zera, zuk Gladisen omenean nolabait, zuek egin duzu dokumental hau, bere heriotza 1979an izan zen, okerez banago, ezta? Denbora honetan zehar, nahikoa errekonozimendu horren inguruan egon dela uste duzu, zureak bezalako beste ekimenak ere egon aldira? Bueno, nahikoa, ez dakit zerekin konparatu laiken nahikoa den edo ez den. Ez dakit, nik uste Gladys lehen esan deten bezala, da pertsona bat gogoratzen dela, nik uste baitare ekologismoaren ikurra Euskal Herrian delako, edo bihurtu delako, baitare antinuklear mugimendua Euskal Herrian oso boteretsua eta indartsua izan zelako, eta horrekin lotzea, orduan ja bada errekonozimendu bat. Baina, nahikoa den edo ez den, netzako ez da nahikoa, ez badute biktimatzat onartzen, estatuko biktimatzat onartzen ez duten bitartean ez da nahikoa izango. Bai, esan nahi duana da, agian zuk ikusi zenuela, ez dakit, nolabait dokumental moduan errekonozimendu hori egiteko, ez dakit, igual utxunerik ikusi zenuen eta esan zenuen, ez da, onelako ez ere egin nik egingo dut, ez da, nolabait benetan behar duen errekonozimendua edo emateko. Bukatzeko, ikuslei oroitarazten diet, gaur arratsaldeko 8:00 Tafallako kulturgunean dokumentalaren proiekzioa izango dela, beraz, pertsona horiei zer esan nahi diezu eta horrela bukatzen dugu, iruditzen zaizu. Nik esango diet, nahi duenari, ikusiko dula dokumental bat, eta segunda ze adinekoa den, heldu xamarra baldin bada... Markatu, esaten ari zara ja, como si... Osea... Ikusiko dutena. Bai, baina hori, osea, baina... Joder. Klaketa. Bai, ez nekien ari zinen como proba egiten edo ja esaten benetan. Ez, zuzenean, ari nintzen. Bale, horregatik, ez nik esan dut horrela pixka bat gainetik ez. Bale, pues, txaloa ematen dut aklaratzeko biak, bale. Bueno, berta, eta ja bukatzeko ikusle hori gogorarazten diegu, gaur arratsaldeko 8:00 eta 4:00 Tafallako kulturgunean Gladys buruzko dokumentalaren proiekzioa egongo dela. Beraz, zer esateko daukazu ikusten ari xaloaren ikusten ari diren pertsona horiei? Nik uste dut hurbildu nahi badu ikusiko duen dokumentala izango da, 40 urte pasadiela eta guk erretratatzen dugun nolako gizartea izan zen duela 40 urtekoa. Eta bestetikan errekonozituko ditu gauza asko, heldua baldin bada, eta gaztea baldin bada, nik uste harridura sartuko duela zenbait gauza, harridura sartuko du nolako mugimendu indartsua eta boteretsua izan zen antinuklear mugimendua, eta nik uste badaudela ikasteko, ez dakit, lekzioak bertan, ez? Nik uste, baduela bere gatza eta bere piperra, eta ez dela aspertuko inor. Helduek errekonozitu eta gazteek ikasi egingo dute, ez da? Bai, laburpen ederra. Perfecto. Berta, espero dugu jende asko animatzea dokumentala ikustera eta harrera oso ona izatea. Besterik gabe, mila esker berriz ere elkarrizketa hau eskaintzeagatik eta zorte oso ona opa dizut eskuartean dakazun proiektu honekin. Besarka handia, Berta. Mila esker, Pablo, eta hoixe, placer bat izan da. Bai, aio. Euskalde Herria Bildu Nafarroan gure elkartasuna helarazi nahi diogu jazarpen poliziala jasotzen duten guztia. Zuzen ere, polizia nahi eta nahiezkoa da, beharrezkoa da gizarte batean, baina guk uste dugu gertatzen diren hainbat arazo polizia ereduarekin erlazionaturik daudela. Orain arte, agerikoa da nola batzuk ulertu izan duten, polizia hor nonbait zigortu eta salatu egiten dituen gorputz bat moduan, eta guk uste dugu beretan polizia daukan helburua eta bete beharra dela zigortasuna bermatu, hiritarrak lagundu eta arazoak daudenean eta sortatzen direnean eta erreglak betetzen ez direnean, beti ere indar neurtu batekin
ekin. Horregatik, guk uste dugu, benetan Nafarroan eta aldaketaren ezaugarri garrantzitsu bat dela, gure eredu polizialaren hausnarketa eta reflexio bat nagusitu behar dela, hain zuzen ere, orain arte, leku hauetan ikusi dugun ekimenak eta aktuazioak ez bait datoz bat modu askotan etorkizuneko polizia eredu batekin, hori batetik. Eta bigarrenik baita ere, galdetu beharko genioke gure buruari eta horrelako ekimenak defendatzen dituztenak ze etorkizun eskaintzen dion gaurko gizartea gaztediari, ze alternatibak eskaintzen dizkion eta ez gaude inolaz ere ez dugu bat egiten gaztediaren kriminalizazioarekin, hain zuzen ere, beraiek eta gaztedia baita berdintasunaren eza sufritzen duten kolektibo nagusiena. Horregatik, uste dugu, erreflexio hori baita ere nagusitu behar dela eta mahai gaineratu behar dela horrelako kontuetaz hitz egiten dugunean. Guk uste dugu, erregelak bete behar direla eta baita ere pandemia baten aurrean gaudela eta jakina dela horrelako boteioiak eta debekatutak daudela hortaz, guk dei bat egiten dugu horrelako kontuak berriz errepikatu ez daitezen. Hau esan da, ez da ulergarria nola poliziaren ekimena zentzu bat daukan segun eta non suertatzen diren erreglen eta norma ezberdinen urraketetan. Hau da, badirudi berriz ere ikusten dugula berria ez den poliziaren politizazio bat, nun bere ekimena ezberdintzen duen segun eta ze realitate sozio-politiko nagusitzen den eta sozioekonomiko nagusitzen den auzo ezberdinetan. Horregatik, hau ulertezina eta jasanezina eta onartezina da. Hau da, poliziaren eta polizien lehendabiziko ezaugarri bat izan behar du berdintasuna eta hiritar guztiok berdinak garela erregela eta ekimen polizialen aurrean eta uste dugu argi eta garbi ikusten dela kasu honetan nola berdintasun hori ez den nagusitu. Hori da, azkenean, poliziaren erabilpen politika ez da historian gauza berria eta gerikoa da nola aldentzen badugu eta aztertzen badugu bi ekimen ezberdinak nola batean indar batzukin jarduten eta bestean erabaki izan duten hoberena dela interbentziorik ez egitea, hain zuzen ere, neurtu behar direlako poliziaren ekimenak. Horregatik ez da ulergarria. Eta horren atzean zer dago, beti ere, guk uste dugu, bi gauza nabarmenduko ditugu. Bat, gaztediaren kriminalizazioaren nahia, hau zuzen ere, gaztedi kolektibo batzuen kriminalizatzeko beste eredu polizial edo beste ekimen polizial ezberdinak egin, hain zuzen ere, hor gertatzen diren arrazoak eta erreglen urraketak nolabait indartzeko, oihartzun gehiago emateko eta baita ere salapenak eta gehiago zigortzeko. Eta bigarrenik, baita ere, hor nonbait, gizartearen klasismo eta elitismo baten izaera barneratuta izatea. Nun batzuek merezituten nolabaiteko ulermena, hain zuzen ere, reglak ez dira betetzen ari, baina, berena, arazoak ez sortzeko, da ez parte hartzea, ez interbenitzea, eta bestetan, nola, agerikoa da, edozein gauza gertatzen dela, interbenitzea erabakitzen dela. Hortaz, guk uste dugu, hor arazo bat nagusitzen ari dela, ikustarazten dela, eta arazo bat dagoenean baita ere erronka politikoa, eta hori da Euskal Herria Bildun daukagun helburua, ez zuzen ere, gure eredu polizial propioa eraikitzea non hiritar guztiok berdinak izango diren, bai polizia eta bai erreglen aurrean, eta horrelako diskriminazioak ez diren gertatuko polizial eredu bat eraikitzea.
Bueno, gaurkoan asko hitz egiten ari da, nola Europatik etorriko diren funtsak eta diru ekonomikoak lagungarriak izango diren, daukagun pandemiaren krisiaren edo pandemiak sortutako krisi ekonomikoari aurre egiteko. Eta nola fondo eta rekurtso guztiak erabili behar diren gure bizimodua jasangarriagoa egiteko, ingurugiroarekin errespetu osoa izango den eredu bat, baita ere kontsumoan, eta baita ere ekoizpenean, eta arlo askotan, ez? Horregatik, guk uste garrantzitsua dela, adi egotea eta prest egotea errekurtso horiek guztiak jasotzeko, baina kontziente izan behar dugula, ez dela benetako neurriak eta estrukturalak izango diren aldaketak ez direla Europatik etorriko. Baizik eta guk baita ere gure hausnarketa propioak eta gure bitarteko propioak zehaztu behar ditugun paradigma aldaketa hori aurrera eramateko. Batetik, Europak beti beraien kondizioak zehazten dituztelako eta hor dago pentsioen sistemaren aldaketa, lan erreformaren inguruko kontrobersiak eta bar. Eta bigarrenik, azkenean, guk izan bergarelako gure politika propioak definitzen ditugunak eta gure bitartekoa zehazten ditugunak. Eta hortan, ezin izango dugu ezer egin ez bada, baldin eta ez bada, benetako refleksio fiskal sakon bat egiten nun administrazio publikoek izango dituzten errekurtsoak, gure errekurtso propioak paradigma aldaketa hori suertatzeko. Horregatik, guk uste dugu, gaurko politikaren lehentasun bat izan behar duela, bai, Europar errekurtso horien kudaketa, baina baita ere gure barne egituretan eta gure barne estrukturetan egin beharreko refleksioak eta hartu beharreko erabakiak, batez ere fiskal arloan. Oro har bereziki pandemia hau, biziari garen pandemia hau hasi zenetik, presentzia poliziala handitu egin da toki guztietan. Ez horiek zenbait auzotan, baizik eta oro har. Hemen hirian Alde Zaharrean bereziki sumatzen da, ikusten alda hemendi parlamentutik burua atera lehioetara eta ikusten duzu seguruenera, orain urtebetera arte ikusten zenuen polizia baino gehiago. Polizia ezberdina gainera, forala, odo nazionala, odo udaltzaingoa ere bai. Oro har nik uste dut toki guztietan handitu egin dela polizian presentzia. Eta horrek badauka seguru aski azalpen bat. Denok ere baitakigu badirela, derrigorrez bete behar diren hainbat neurri, eta ura kontrolatzeaz, horiek betetzen ditugula frogatzearren, poliziak badu lehenago etzeukan zeregin edo eginkizun berri asko. Ezta? Hori bat. Orduan, polizian presentzia handitu egin dela agerikoa da. Zenbait auzoetan bereziki handitu egin dela, ziurren erabai. Horretarako egon beharko ginateke bertan, niri, edo behintzat geroa bairentzako nahikoa da entzutearekin bertako auzokideak, eta beraiek salatzen baldin badute hori, egia delako da. Eta egia da salaketa hori egin dela oso kaso konkretuetan. Ez da salatu esaterako Alde Zaharretik, eta arraroa da, ze Alde Zaharrean ni esaterako hemen bizi naiz eta badakit handitu egin dela bastante polizian presentzia. Baina Alde Zaharretik ez da auzokideen denunziarik egon, salaketarik egon. Aldiz Txantrean bai eta Mendillorrin ere bai, eta kuriosoa da beste inon egon ez izana, ez? Ez dakite auzokideek ez dutelako salatu ote den, edo polizia gutxiago dagoelako den. Ez dakit ongi ulertzen den. Diot, nik uste dut, auzo denak ez direla berdin, auzokide guztiak ere ez. Eta uste dut, badirela bizitza gehiago edo auzo bizitza gehiago duten auzoak beste batzuek baino. Eta non badagoen antolatuago jendea, eta non auzokideak antolatzen diren besteak beste salatzeko gehiegizko presentzia poliziala. Nik uste dut, diferentzia gehiago hor dagoela beste zertan baino. Auzokideen izakeran, eta auzokideek duten aldarrikatzeko euren eskubideak, euren askatasuna eta euren egoera salatzeko duten gaitasunarekin. Baliteke ere bai egotea polizi gehiago, izan ere biziagoak bai dira auzoiek,
eginkizun gehiago edo ekimen gehiago eta ekintza gehiago egon izan baitira beti horrelako auzoetan. Ekitzailea bazara, ekintza gehiago egiten duzu, eta horrek zenbait kasutan badakar besteak beste polizian presentzia handiago bat. Baina demagun, zuek esaten duzue, Yamagutzin egon zen boteioia ere bai, eta hor polizik etzen egon. Zer nahi dugu? Non dago oreka? Nahi dugu Yamagutzin polizia gehiago? Nahi dugu mendebaldean egon dadila txantrean dagoen bezain beste polizi? Edo alderantziz? Zein da oreka? Nik uste dut oreka norberangan dagoela eta pandemiaren kasu honetan are gehiago. Eta zintzoago bagina ez genituela behar hainbeste polizi, seguru aski, baina denok, ez bakarrik txantreako bizilagunak, odo Yamagutzin elkartzen diren horiek, ez, oro har. Orduan, zein da kontua? Yamagutzira bidali behar dela polizi gehiago? Edo saiatu behar dugula oreka mantentzen eta ia esote den beharrezkoa hainbeste polizia inun. Bueno, nik uste dut, auzokidek salatzen badute, hala delako badela. Nik ez dut zalantzatan jarri behar beraien hitza. Eta salaketarekin bat egiten dugu. Diot, gehiegizkoa bada, errebisatu dadila hori, eta errebisatu dezatela, zer dakindik ez dakitze polizia den, orokorrean galdera egina baitago. Polizia zein, udaltzainak, foralak, polizi nazionala, guardia zibila, ze polizia. Orduan, guk argi daukagu, ze polizia eredu nahi dugun, hori defendatu dugu, bai gobernuan egon garenean, eta egun oraindik ere bertan gaudela argi daukagu ze polizia mota nahi dugun, esaterako foruzainei dagokienez, foruzaingo integrala nahi dugula, eta zer polizia nahi dugun adierazi dugu argi eta utzi dugu jarrita legean ere bai, eta udalean ere bai, beti adierazi dugu argi eta garbi ze udaltzaingo mota nahi dugun. Gertutasuneko polizia nahi dugu. Hiritargoa laguntzeko prest eta laguntzeko grina duen polizia nahi dugula. Eta ez gu guztiok kontrolatzeko eta jikpoitzeko dagoen polizia bat, ez? Orduan, eredu hori sortu behar da, eta eratu behar da denon artean. Horretan ere, gutako bakoitzak badugu ardura. Gaurko gaiakin zerikusia duen beste gai libre batekin jarraitu nahi dut, eta bada aste honetan hain zuzen, jakin izan dugula gertu direla pintada batzuk Zizur Nagusin, bertako gure zinegotzi baten kontran. Eta hain zuzen ere polizia omen dela edo poliziakin egiten dutela konparatu, salatu egin dugu. Besteak beste, ez zaigu zintzoa iruditzen, ez zaigu bidezko eta ez zaigu zilegi iruditzen, herrian zehar agertzea horrelako pintadak, tus muertos, polizia de paisano, esbastika bat ere horrelako X batekin, iruditzen zaigu pena emangarria eta negargarria. Pena emangarria eta negargarria iruditzen zaigu. Eta zein da arazoa? Nik uste dut, hain justu ere, tratatzen ari garen gaiarekin harremana baduela. Nunbait bertako udalak, aurre ikusi baitu, bertako polizi gehiago beharrezkoak direla. Baina udal osoak, ez udal gobernuak, baizik eta udalan dauden talde guztiek bat egin dute proposamen horrekin. Guztiek, EH Bilduk, jakina geroa bai, Astizur, PSN eta Navarra Suma, denek egin dute bat proposamenarekin. Baina antza bakarran bati egiten zaio leporatu eta bakarran batentzako da amenaza bakarrik. Uste dute herrian beharrezkoak direla, hain zuzen ere komentatu ditugun udaltzain horiek. Gertutasuneko polizi hori, hiritargoa edo herritarrak laguntzeko dagoen polizi hori, herria zaintzen laguntzeko dagoen polizi hori, herria behar bezala mantentzen, beharrezkoa den polizi horretaz ari gara. Orduan, erabakitzen denean horrelako polizi gehiago behar dela,
eta eredu horren barruan garatu behar dela polizia eta horretarako beharrezkoak direla jente gehiago, orduan batzuek erabakitzen dute mehatxua badela bidea, eta borroka nonbait badela bidea. Eta zinegotzi baten kontra jotzea badela bidea. Bueno, gero abaitik hori salatu behar dugu, salatzen dugu, eta horrelakorik ez dugula onartuko esaten dugu. Ez dugu sekula onartu, ez dugu onartuko orain ere ez. Ez dut uste horrelako ekintzek laguntzen dutenik bizikedetzan aurrera egiten, eta ez dute erakusten heldutasunik horrelako ekintzak burutzen dituzten herritarrengan, eta oso gaizki hitz egiten du beraietaz eta beraiek demokraziaz duten irudiaz. Hau izan da guztia gaurkoz. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.